11. urtea da, Bilboko udalaren laguntzarekin Euskaltzaleen topaguneak Arrapazank egitasmo antolatzen duela. 89 taldek izen eman dute aurten, eta lehia bizian aritu dira kastin eta ensaiotan, da azkenian, horren beste landa gero, iritsi da Juniorren gala eta Arrapazankeko finala! Bueno, aurten ere Arrapazan eszenan bi kategoria izan ditugu, senior eta junior. Atzo seniorrekin ibili ginen, primeran pasa genuen. Epailek ez zuten bat ere erraza izan aukera hartzia. Eta gaur, juniorren galan ere primeran pasako dugu, ez dago zalantzarik. Bilboko ikastetxeetan, hasi ginen, hainbat aurkezpen egiten Arrapazanken inguruan. Izen ematia zabaldu genitun, eta otsailean zehar, ibili dira 89 taldeak, lanean buru belarri irakasle bikainen laguntzarekin, eta martxuan kastinak izan zian. Vamos, nivela izugarria. Azkenian, partaide guztien artetikan, 10 finalista bakarrik aukeratu ahal izan dira, gaurko junior galan egoteko. Baina esan beharra dago, partaide guztien lana zoragarria izan zala, aukera politiak izan zituztela, adibidez, Sakontze tailerrian egon ziren Zurine Hidalgorekin batera gertutik ezagutzeko aukera izan zuten, eta esperientzia partekatzekoa. Beraz, parte hartu duten guztientzako, txalo zaparrara! Bueno, magikoa izango da gaur ikusiko deguna. Eta publiko bana aho bete hortz geldituko zate ikusiko ez dute. Ze Bilboko gazteon talentua izugarria da. Bueno gaur, ja internetan munduan, esan beharra dago, urtarriletik gaur arte ibili direla buru belarri gure partaideek, eta bideo hori jarraitu nahi baldin badezue, gure atarian vbikoitza.arrapazank.comen ikusi ahal izango duzuela nola izan den ibilbide hau. Bestalde, Arrapazank Bilbo Facebookean eta abildua Arrapazank gidoi basua fan Twitterren, baita Instagramen, Periskopen, bidali zuen argazkiak, animuak, iritziak, ze ongietorriak izango dira, bai? Eta bueno, publikoan hortza duetela eta hola zueke parte hartzeko gogua sartzen zaizuela barruan, bajakin hor kanpuan gala bukatzean fotokol badaola, eta hurbildu bezain laster nerea gure argazkilaria hurbilduko dala argazki zoragarri batzuk ateatzea. Beraz, txalo bero bat nerearentzat! Nerearentzat? Bueno, eta musika urten ere benetan importante izango da, eta hori dela eta baita ere DJ on eta kalitatezko baten esku utzi dugu ardura hori. Zue guztiokin, Unai Goikolea DJ-a! Animatu! Bueno, eta sariak, ze sariak eba daude. Bueno, badakigu hemen Bilborroken publiko aurrean aritzia ja sari gutxa dala, ez? Baina badakigu beste sari batzuk ere badaudela. Ze sari izango zedie, zeia hemendikan gogua jana baitzetut. Bueno, Arrapazanken 11. edizioko bi talderik arrakastatxuenek 500 euroko opari txeke bana eramango duzue, txara bero bat! Eta horren beste ikuskizun zoragarriren artean bi bakarrik aukeratzi ez da gauza erretxa izango, eta hortarako, imprescindible izango da gure epaileen lana. Beraz, momentua iritsi da. Junior zein senior galetako epaileak ezagutzeko. Begiratu horrela gora, iluminatuta daude, halako aura batian. Bueno, hirukote, Zurine Hidalgo, Esian musika taldeko abeslaria, Nacho Montero, dantzari eta koreografoa, eta Itziar Ituño, dantzari musikari eta aktorea. Txalo bero bat! Bueno, hirukote, atzo lan gogorra izan zenuten da gaur animo. Aber, Itziar, zure ustez, ze behar du talde batek Arrapazankeko irabazle izateko? Irabazle izateko konfiantza handia, jakitea disfrutatzen holtzaen gainean, eta komunikatzaile oso onak izatea. Komunikatzea, traspasatzea hola, eta ailegatzea onaino.
publikoan ganaino. Ni ustez hori dala. Bai, bai. Bueno, eta ensaio Apuntatu asko, duzu, ez? eta lana asko atzean. Bai, Hori be bai. bai, zalantzari gabe. Nacho, arratsaldeon. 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 Nacho, zu Bilboko dantzaria zara, koreografo ere bai. Nola izan da zuretzako, ze gaur dantzari asko izango ditugu gure parte hartzaileen artean. Ze izan da zuretzako Bilbon dantzari izatea, zure karrera nola egin dezu, badago aukerarik edo kanpora joan behar izan zea, nola bizi dezu hori? Bai, bueno, nik pozik nago gaur egungo dantzariek formakuntza ederra daukatelako hemen bertan Bilbon, ez? Ni berriz hori hasi nintzenean, askotan joan behar izan nuen kanpora formakuntza egitera, eta esen erreza izan, ze horrek, ja, dantza klaseak garestiak baldin badira, horri gehitzen badiozu bidaiak, egon beharrekoa eta guzti hori, baina bueno, horrek ere badauku bere puntu interesgarria, ez, kanpora joatea formakuntza egitera. Bai. Dena dela nik esango nieke aprobetxatzea hemen dituzten rekurtsoak eta etekina handia ateratzea. Bai. Eta posibila dela hemen formatzea, baina kanpora joatea be oso interesgarria dela. Esperientzia bezala, ez da? Bai, Vale, bai. eskerrik asko, Nacho. Venga, esango nieke benetan gaur disfrutatzea Bai. eta benetan defendatzea egin behar dutena. Lehenengo segundutik amaitu arte. Hori da, hori Vale, izango nieke. eskerrik asko. Zurin eske, hoxe bertan galetu berrizun, zure esperientziakin aurkezle eta abeslari bezala, ze aholku azkeneko momentu hauetarako? Esan dute apur bat beste, baina zuk ere gehitu hor. Bai, atzo esan nuen bezala, garrantzitsuena da egiten dugun horrekin gozatzea. Ze askotan hori urduri jartzen gea, baina garrantzitsuena da gu ziur gaude, ni ziur nago kriston lan egin dezuela, primeran egiten dezuela, eta beraz da lan hori beste behin ere egitea, gozatzea, beste irakustea, eta dandana ematea, barruko dandana ematea. Zuetak izuen bezala egitea, primeran egiten duzuela, beraz, hori besterik ez. Eskerrik asko, irukote, eta animo! Zaila egongo da, eta gaur ere. Bueno, jaso ez dute indarra, ez da? Goguak iteko disfrutatzeko, bale? Animo! Baguaz ba, hasiko gea finalakin? Gogua, bai ez? Venga, baguaz lehenengo taldiarekin. Valeria. Valeria. Valeriak 13 urte ditu. Ta Lasalle ikastetxetik dator. Asko gustatzen zaio musika entzutea, dantzatzea eta pianoa jotzea. 3 urtetik dantzan dabil eta 9 urtetatik pianoa jotzen du. Gaur, pianoa jotzeaz gain, dantza ere egingo du Valeriak. Txalo, zaparrada bat! Animo! Gozatu!
Bueno, zorionak, aber mikrofona mendikan daun, bai, hementxe dago. Zorionak, Valeria. Bueno, lehenengua, ausardia behar da baita ere hasteko, eta Kaixo, Valeria. zorionak. Kaixo. Zelan? Ondo, oso. Ondo? Bai, Apurtxo bat urduri? bai. Bai, ez da, normala da gainera lehenengoa izan zara, eta hori ez da erreza, lehenengoa izatea. Asko gustatu jata pianoa jo duzun pieza hori, berria da, ez da? Bai. Ze kastinetan ezen duen hori jo, beste bat Ez, izan bai. zan el piano, bueno. Bai. Baina oso politak gelditu da, egonda harreman gehiago pianoagaz, komentatu genuen Bai. moduan, hori Izan landu zidazu. dozu. Gero igual nik zerbait esateagatik, oso ondo egonda, proposamen oso diferentea eta oso ausarta, gauza biak nahaztuta. Igual teknika eta apur bat dantza aldetik, eta ez dakit zer esan primerak eta posizio batzuk ez ditut horren garbi ikusi, zelan igozaren batzutan debuleetan da zelan ibilizaren, igual alde hortatik teknika pitintxu bat bota dut faltan. Baina orokorrean zorionak ze oso ondo indozu. Eskerrik asko. Zorionak nik ere esan behar dizut. Berriro aipatu nahi dut, zelako suertea duzuen daukazuen formakuntza aldetik, ez? 13 urte dituzu, formakuntza daukazu musikan, formakuntza daukazu dantzan, orain hemetik aurrera daukazu behar den guztia bide polit bat egiteko. Jarraitu lanean, nik uste dut egin duzun proposamena oso ondo defendatu duzula, eta nik hori animatuko zintuket berriro jarraitzeko lanean, fuerte, baina zorionak, Eskerrik asko. Ni bat nator zuek esandako guztiarekin, netzat oso ikuskizun politia izan da, asko gustatu zait egin duzun fusioa, ez? Piano eta dantzaren arteko fusio hori, eta Natxok esan duen bezala segi gogor ze nabaritzen da gustoko duzula eta Bai, gozatzen asko. duzula pilo bat, beraz horrela segi, ikasi eta primean egin arte. Primean egiten duzula, baina oraindik asko gehatzen dela ikasteko. Bueno, beti dago bizitzan zeo zer berri ikasteko, baino lan segi. Eskerrik asko. Txalo bero bat. Zorionak, Valeria. Bueno, hasigia baguaz bigarren taldiakin. The Big Band. Itxaso, Arrate, Libe, Alicia, Naia eta Jone datoz orain. The Big Band taldea osatzen duten 12 eta 13 urteko gazteak dira eta Saninazio eskolan ikasten duten. Saninazioko polikiroldegian ere dantza eskolak jasotzen dituzte eta gaur dantzaren Big Bana ekarriko digute Bilbo Rockera. Txalo bero bat! Hello, it's me. Give it to me! I met a boy last week trying to run that game. Made it sound so sweet when he say my name. I said, boy, stop, run it back. You can talk that talk, but can you play that sax? Met a boss last night buying out the boss. Said I can ride top down in his Jaguar. I'm like, boy, stop, run that back. You can drive all night, but can you play that sax? Baby, I've been waiting for the one to blow my mind. Maybe you can get it if you got that thing I like. I need a stand up with the change rounds up. The type of red hot never got me freezing. 'Cause say you can go all night the way you lay that track. But if you wanna hear me sing, you better play that sax. Yeah, yo. Yeah, yo. Moonlight light. Yeah, yo. Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money. Play down, call me on my blood. Pay me what you want me. Ballin' bigger than LeBron. Bitch, give me your money. Who y'all think y'all frontin' on? Like blah, blah, blah. Down to the floor.
mind your business. Nork hitz egingo du? Bai, Tori. Zorionak neskak. Eskerrik asko. Jaso dirua. A ber ba, animo. Kaixo neska, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin galdera bat. Dantza zuek egin duzue? Bai. Zuek bakarrik? Bai. Bakarrik? Bai. Bueno, esan ikusten dela kriston egin dezutela, oso ondo joan da dena, eta niri dantzaz gain, bai, asko gustatu zaidana da, ez duzuela ez da momentu bakar batean ere irribarrea galdu. Eta tontakeri bat emateu, baino horrek pilo bat transmititzen du, eta ikusia igo zaeten lehenengo momentutik, irribarretxu zeundetela, gogotxu, eta amaitu arte hola ibili zaetela. Eta hori da euki behar dugun jarrera, ez? Beti euki behar dugun jarrera, beraz, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak. Bien. Apaneskak. Bueno, nire aldetik be zorionak, oso ondo egin dozue, oso ondo aprobetxatu dozu espazioa, figura oso politak osatu dozuez, momentu batzutan dirua botatzearena gauza bakoitza bere lekuen, eta gero oso rollo hona aukin dozuen. Igual, zeo zer esateagatik, batzutan flow apurtxu beti igual faltan botadot, batzuen partetik, flow apurtxu bete konfiantza gehiago edo mutur gehiago, baina seguramente nervioen gatik izan da, energia aldetik be nahiko ondo ibilizarie, batzutan igual eskatzen zeben pitintxu bet gehiago, baina bueno, hor ibilizarete ondo. Eskerrik asko. Beraz, posik egon egindakoagaz, ikusi da hemendik oso ondo pasatu dozuela eta disfrutatu dozuela, eta hori da importantena azken finean, ezta? Eskerrik asko. Nik zerbait ezberdin esan behar baldin badut hori, gustu ematen du talde handia dantzan ikustea, ez? Gutxitan ikusten da horren beste jende dantza eszenatoki baten gainean eta hori ja gauza handia da, ez? Ni ados nago nekin oso ondo aprobetxatu duzuela espazio eta, baina nik zerbait dinot. Beti ez da dana ona esan behar, ez? Gauza batzuk ere esan behar dira. Eta taldean dantzatu egiten denean, oso ondo eutxi behar zaio energiari eta taldeari. Eta hori, ni momentu batzuetan ikusi dut apurtxu bat, hori batzuk energia askorekin eta beste batzuk berriz atzean gelditzen direna. Eta gainera hemendik goitik askoz gehiago ikusten da betik baino. Baina hala ere, lan polita egin duzue, baina oso ondo defendatu behar da, lehengo momentutik dantza amaitu arte. Egon behar da beti eunean eun. Eta atope. Gainera oso dinot oso denbora gitxi da, beraz zue gaztea zaretela, orain daukazue power egoteko atope. Azikeratik amaitu. Baina dena dela, hori zorionak egindako lana, zuek egindako koreografia delako, eta zuen ideia delako. Eta hori bebai aipatzekoa da, ez? Eta eskertzekoa da hori. Zorionak neskak. Eskerrik asko. Zorionak neskak. Eskerrik asko. Suerte. Agur. Bueno ba, 3. taldea. 12 eta 13 urteko 5 dantzarik osatzen dute hurrengo taldea. Txikitatik dantzan hasi ziren Rekaldeko Fusion Akademian. Eta honen bidez... Bueno! Eta honen bidez, izan zuten lehiaketaren berri. Euren dantzak estilo ugari nahazten dituzte. Commercial dance, raga edo hip hop. Beraz, txalo gero batez arditzagun, Aimar, Iratxe, Judit, Naroa eta Oiane. Fusion Junior! Suerte! Started. Zombie on the track. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team here, niggas. What you gonna do with that dessert? Do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, da. Do that, do what, dee da. Do what, do da, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, dee da, dee da. Do what,
till you find it. And Giardi. Every man grab a girl and hold her. All if I know your girl control her. Make shit bend her back, try fold her. Hold her weight just like you a molar. She full of energy, solar. Run dry water like water. If she rude like a child and she a get wild, then you fi scold her. Giardi da da. She want the da da. She get the da da. How with the girl them need? That alone make the girl them please. First on them and the magnum and weed. Don't stop, proceed. Bitch, better have my money. Hoes. Woo. I got hella hoes. I got hoes. I got hella hoes. I got hoes. Yeah, and I'm selling dope. And I just bought a chopper. Let that pussy nigga know. Bueno, brutala izan da, brutala. Zorionak, Neska mutila, zorionak, benetan brutala, zelako energia. Bueno, ibile gara hemen, Etorri dantzan, aurrera, gorritara. zuekaz. Eta urpegi horiek, eta espresibidade itzela eukindu zue, primerako taldea sari, eta aurrera jarraitu, ze, bueno, mundu erdia jan behar dozu, energia horregaz. Bai? Eskerrik asko. Ba, ni begira, hori da lehen esan nahi nuena. Sinestu behar da egiten duzuena eta hor ikusten dana. Eta nik uste dut, ja izatez daukazue zelan, mozorra, niretzat ez da mozorra, daukazue itxura bat datorrela egiten duzuenarekin. Eta uste dut teknikoki oso egokia egon zaretela, oso justu, eta mutila naizelez, eskertzen da mutil bat ikustea bai dantzan. Ze beti gaude dituta. Eskerrik asko. Neskak eta benetan, nik uste dut oso talde ekilibratua zaretela eta benetan zorionak oso ondo defendatu izan duzuelako zuen proposamena. Eta zuek egiten duzue proposamena eta hori da egin behar dana. Defendatu, proposatzen dana. Benetan zorionak. Asko gustatu zait. Aizue, ni gehatu naiz guztiz flipatuta, eta egia da bi hauek dantzan jarriela, baina ninengo nola. Flipatzen da, eta esaten baino ze dau. Eta berriz begiratzen da, baino ze dau. Zenbat urte azkazute? 12 eta 13. Eske, bakizu ez gertatzen den, esaten didazuela 12-13, eta nik hemen ikuste ditut helduak bezala, ez dakiz zergatik ikuste ditut helduak, ez? Bueno, izan da, brutala euki duzuen jarrera, egin duzuen dantza, dakazuten teknika, dena, lan txukuna, lan ederra, zorionak. Eta aurrera, ekipo, aurrera, zelako ekip polita, bai. Eta keinu hori mingainarena, hori, vamos, oso potente. Ez galdu, Eskerrik asko. Oso ondo. Venga, animo, haupa. Zerbait esan nahi dute uste dut, a ber? Bai, dantza hau, txeien guri irakasleari, dedikatu nahi diogu. Ze... ¡Igo gora! ¡Qué pasada! ¡Txalo bero bat! Joe! Bueno, estratogian energian abaitza tope, así que mantentzea, Laugarren taldea, Arrapazankeko raperoak. Urtzi Ortiz de Zarate eta Beñat Sarasua Karmelo ikastolatik datoz. 11 urte dituzte, lagunak dira. Dantzan eta futbolean elkarrekin dabiltza. Arrapazanken parte hartzeko gogoarekin hasi ziren eta oso pozik daude finalera iritsi direlako. Bikote honek bertsorrap saioa egiten du, antzerki pixka batekin lagunduta. Musika oinarria aitak egin die eta trikitixaren soinuak gazteek eurek sartu dizkiete.
txalo bero bat Harrapazankako raperoei! Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. Ona etorri gara gurlapeatzera, Eta bide batez ondo pasatzera. ondoko pizka bat salto egitera. Eta zu etorri zara aukakastera. Zer? Zer, zer. Zer, zer, zer. Zer, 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 zer. Ez dakit, Juan pikutara mutiko. Josu? Ez dut nahi. ba, Ez dira mut. ez ikutu nahizta maten diazula. Hostia, las mantas. Zer zaritzazu mutiko tentera, ez zara luko inoiz, nien iberera. Zertarako nahi du ni zu irabaztea, saririk ez badago hau denbora galtzea. Zaria baibarago ikusi mutiko, ukabikaronekin ez ezaztiko. Indarkeriarekin irabaztean dauzu, baina rapeatzen zuzaia daukatu. Zu niri irabazi meretan inozu, hori gezurlara eta sinestuan nauzu. Nik ez dut esan ezin nauzula irabazi, baina hobe duzu ahori itxi. Zertarako nahi duzu nia iztea, belurra balakasetzen itxartaztea. Zuk nire txarto utzi amesten altzaude, ez natu zaitezengo rapeatzen gaude. Zertarako zabezu hemen rapeatzen, hobe zaure etxean, partera kalatzen. Agurrezateko ordua da orain, bihar amaiketan egongo naiz nizain. Zertarako dago mutalia munduan, hoberago dian, bikini perluan. Zertarako izan naiz nionen laguna, azken finean da mutiko tutu. Gaur ikastola. Gaur nigan derela. Orain dituko dio nire lagunari, aza zerlatuta dagora nirekin. Oraintxe bertan aterako naiz etxetik, barkamena eskatu behar diot ni. Damutzen ez bainati hori esateaz, orain bertan noa barkatu esatera. Gauza bat esan behar dizun dimutiko, edutatzeko goza berdina egingo. Lagunak izango gara orain eta betiko, ez gaitu eserrek inoiz banatuko. Arazo guztiak daude konponduta, eta gure esateko ordua heldu da. Divertitu zaite gure ikusten, Ondo pasatu dugu, bukarra pasanke. Aha, ye. Baukagu. Baduzute oso ondo. Autogestionatu akabek. Bueno, ber, hirukote. Ea zer dioten. No, ez? Urtsietareina, jo da, lehenengo aldia rapeatzen ikusten ditudala bi gazte euskeraz. Benetan, ja, hasteko ni horrek harritu izan nau. Zerbait esan behar baldin badut, hori faltaitu izan zaidala apurtxu bat sinestea zer egiten zenutena. Iruditu zaite lapurtxu bat timido, ez? Eta ez duzuela atope ibili. Baina hala ere, hori eskertzen da, hori rapeatzen ikustea euskeraz, ez? Eta gainera olako tirabira gero ondo amaitzea eta konta iztea ondo itxita, ez? Zorionak. Eskerrik asko. Mutilak, nik mezuarekin bandator, ez uste dut, azkenean mezu oso politia transmititu duzuela, hor dagoela laguntasuna guztiaren gainetik, eta izu ematen dut ontakeri bat, baina rapeatzea ez da bat ere erraz, eta batez ere testu asko dagoelako ikasteko, ez da? Eta horre daka kristolan atzetik, eta memoria landu beharra, eta momentuan dandana bota beharra, ez? Eta hori txalotzekoa da, zorionak alde horretatik, eta nik hori zerbait esatearen, pixkat, nik uste, falta zaizuela pixkat, gorputza gehiago askatzea, bai? Agian pixkat, agian urduri zeundetelako izango zen, Eta normala da, eta gutxinaka askatuko zaete, baina pixkat gehiago soltatzea, eta zuek sinistea egiten duzuena, zaizue. Hemen zaudete finalean, igo zaete holtzara, eman dizuete aurkera, eta hori da, ongi egite dezutelako. Beraz, sinistu, bai, sinistu benetan, eta segi lanen, bale? Txalo bero bat. Bueno, zelan? Ondo. Ondo.
Ondo egon zarete urduri? Bueno, bai. Aptxo bat, bai, ez da, nik igerri doz, gainera ezagutzen dodaz, nigaz ibili dire lanean, eta, bueno, esan behar dut, eurek idatzitako letrak direla, basea, hip-hoparen basea eurek eindakoa dela, trikia agertzen zen, eta zuk jotzen zendun, ez da? Trikia, zatitxo horiek, zuk. Hau da, egondala atzean lan handi bat, hori bai, esan behar dutzuet, interpretazio aldetik labur gelditu zarie. Ze, ensaioetan askoz be potentzia gehiagorekin, disfrutatzen jiji jaja ibili ginen, eta hor nervioengatik igual holan ibili da gaur. Baina, alan dabe, soriona, kristo, lana handia indozue, eta gustora ikusi dugu horregatik zauziamen finalean. Beraz, venga ba, musua bioi, Zorionak, musu bat bikote. bioi. Eskerrik asko. Ba, listo, urrengo en martxa. Bosgarren taldia, The Fleece Family, Bilboko Atxuriko eskolako bosgarren mailako ikasleak dira, Paula, Izaro, Martina, Katalin eta Malen. Aurten, lehen aldiz aurkeztu dira Arrapazank eszenara, eta oso ondo pasatzen ari dira kastinetan eta tailerretan. Arrapazank zer den, Malenen aizpari esker jakin zuten. Ane bera izan da, The Fleece Familyren koreografa eta laguntzailerik eta animatzailerik onena. Bostak, Atxuri saskibaloi taldeko jokalariak dira. Eta saskibaloiari lekutxo bat ere egin nahi izan diote beraien koreografian. Beraz, txalo bero bat, The Fleece Familyren zat! It's payday, swipe my card, then I do the nay-nay. You talking to a late date, I want a Kanye, yeah, not a Ray J. So that's a no-no, I'ma make back and use a Volvo. This convo beat like Dre, ayy, I already know what you're trying to say. Say that you a baller, Hennessy, you tryna holler about that ain't how it's right up. Next, looking for the money, cause that's what my mama told me, so your ass better show me some respect. Boss, Michelle Obama, purse so heavy, get no $1. Boss, Michelle Obama, purse so heavy, get no $1. Boss, Michelle Obama, purse so heavy, get no $1. Boss, Michelle Obama, purse so heavy, get no $1. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. I want it all day long, I'm addicted like it's wrong. What you gonna do with that dessert? Do what, dee da, dee da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, dee da. Do what, do da, dee da, do da, da. Murder that, dance up, dance up. Murder that, murder that, murder that. Don't act like you forgot. I called a shot. Like blah, blah, blah. Y'all should know me Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot.
Zorionak neskak. Mikrofonoa? Bueno, Apa, neskak. Zorionak. Zelan? Ondo. Ondo, disfrutatu dozue, ez da? Bai. Bai, nabaritu da hementik. Aizue, nire galdera, kuriosidade dekote eta zeinek erabiltzen dauz benetan betaurrekoak? Bera eta bera. Eta karo, bale, alkartasunagatik badanak oso ideia ona, asko gustatu jata, sekulako itxura oso zaindua daukazue, koreografia be oso polita, oso finak, sariez, finak, dantzatzen. Igual, zati batzuetan energia putxu bet gehiago falta zan, baina oso ondo egin dozue, beraz, pozik egoteko moduko da. Bai, zorionak. Eskerrik asko. Nik egia esateko oso disfrutatu duzuek ikusten, benetan, koreografia aldetik oso aberatsa iruditu zait, dinot, forma aldetik eta gero mugimendu kalitate aldetik. Bapatean ikusi dugu koreografia baten barruan, eskaini duzuen artean, atal batzuk, eta guztiak oso aberatsak. Eta oso ondo pasatu, oso daukazue zerbait berezia. Hauek aurreko taldekoek zaukaten energia asko, zuek ez daukazue puntu hori, baina bai oso puntu interesgarria duzue. Da beste motako energia, finagoa, eta niretzat gusto hona utzi dit agoan. Eta benetan, zerbait, ikusten zituztedat oso helduak, ikusten dut oso gazteak zaretela, eta momentu baten zuen gorputza zen heldu baten gorputza. Nik hori Itziarrek esandakoarekin ados nago, igual batzuetan energia falta zala, baina egia da ebakiketa asko egite dituzula, eta normala da askotan energia galtzea, baina bide honean zehazte, neskak, zorionak. Eskerrik asko. Kaixo, neskak. Kaixo. Bueno, nik disfrutatu duzuek ikusten eta ongi pasa dut. Esan bezala agian ez dago energia hori, baino bai transmititu zuela ez dakit ongi pasa dut zuek ikusten, gustora nengoen zuk ikusten, barre batzuk ere bota dituze, benetan asko gustatu zaita disfrutatu dut, gero jantzia zaindu zue pilo bat, bai, gero ilea ere bai, betaurrekoena, nahi asko iruditzen zait ezberdina, zerbait ez dakit zer, baino zerbait dakazutela, ezberdina dena eta hiruoi gustatu zaiguna. Bai. Nik aholkatuko nizueke Saskibaloian jolasten duzuenean hain ondo pasatzea dantzatzen duzuen bezala. Hori lortzen baduzue Saskibaloian jolasten, wow, fijo, ez dakit irabazlea izango zareten, baina oso pozik biziko zaretela. Zorionak, neskak, Jolin, primeran. Zerbait esan nahi? Bai? A ber, bagota. Jertzea da Saskibaloiko taldearena. Aha, oso puntu ona. Oso ondo. Ba, eskerrik asko. Txalo bero bat. Bueno. 6. taldea. Abusuko izen berezia. Abusuko izen berezia da hurrengo taldea eta nola ez, izenak esan bezala abusu ikastolati dator eta berak bakarri dantzatuko du. 10 urteko Mikelek. Berek abuz aritzen da dantzan eta baita egoitz irakaslearekin ere. Gaurko koreografia prestatzen lagundu diona. Lukin eta urban estiloen nasketa bat aurkeztuko du. Beraz, abusuko izen bereziari txalo zaparra da! Disfrutatu, asko! You might win it. It's like 25 the lives that you bust out of prison. Something's in the air, something's in the air. It's like that feeling when you're just about to kill it. Take your last shot, you know you're gonna hit it. Something's in the air, something's in the air. Whoa. Something big, I feel it happening out of my control. Pushing, pulling, and it's grabbing me. Feel it in my bones like, oh, whoa. Tryna run that game, made it sound so sweet when he say my name. I said, boy, stop, run it back. You can talk that talk, but
can you play that sax? Met a boss last night buying out the bar. Said I can ride top down in his Jaguar. I'm like, boy, stop, run that back. You can drive all night, but can you play that sax? Baby, baby, I've been waiting for the one to blow my mind. Hey, give it to me. Baby, maybe you can get it if you got that thing I like. I need a spin up, with the chase rounds up. The type of red hot love that got me freezing cold. Say you can go on, not the way you lay that track. But if you wanna hear me sing, you better play that sax. Give it to me. You better play that sax. Okay. Yeah. You better play that sax. Get right, get grip, right, yo, that. Hold tight, lean back, play what I want with that sax. Darling, hold my hand. Cause I don't wanna walk on my own anymore. Won't you understand? Cause I don't wanna walk alone. I'm ready for this. There's no denying. I'm ready for this. You start me falling. I'm ready for this. I need you holding. I'm ready for this. So darling, won't you hold my hand? Bueno, zorionak. Ze ausart hemen bakarrik baitare, Hau ba, Mikel, zer esan, mutil bat dantzan. Hau, plazerra, zure ikustea. Ez, Eskertzen da, bai. eskertzen da. Eta esango dizu gauza bat, egon zara bakarra estenatoki gainean, eta bete duzu 8 pertsona egongo balira bezala, eta hori gauza handia da. Oso ondo bete izan duzu zure lana, eta benetan eskertzekoa da egin duzun lana. Beste dantzari dinot, hau, esango dizudana da, zuri orain esaten dizut, baina hau, nire ustez dantzari guztiei zuzendutakoa. Zaindu behar da asko teknika eta lusaketak eta guzti hori, eta zelan paratzen duzun gorputza. Dinot, hori da guzti hori zuzendatutako informazioa, baina ere Mikel oso lan polita egin duzu. Jarraitu holan, daukazu euki behar duena, badaukazu dantzari batek euki behar duena, así que animo benetan eta lan handia egin duzu. Zorionak, Mikel. Eskerrik asko. Apa, Mikel. Kaixo. Kaixo. Zelan, disfrutatu dozu gaur? Bai, Lasaitxu ibili zara? bai. Urduri, apurtxu bet? Hortik. Bueno, kirikolo, bueno, apurtxu bet ona da, Baina primeran egin dozu, primeran. Eta, bueno, 10 urte dituzu, hementik ematen zuen, 21 urteko mutil bat ikusten genbiltzela dantzan, eta oso ondo egin dozu, oso ondo. Eskerrik asko. Zorionak, eta hori, segi horrela, ze oso ausardia hundia eukin behar da, estenatokira bakarrik igotzeko, eta zuk badeko zu hori. Orduan segi horrela, bakarrik edo lagunduta, baina segi dantzan ze balio dozu pilo bat. Bai? Eskerrik asko. Kaixo, Mikel. Kaixo. Bueno, esan bezala, Zenatxo ja esan du, bete duzu estenatoki guztia. Aprobetxatu dituzu txoko guztiak. Ibizera handik eta hemenka egin duzu primeran. Eta 10 urte dituzu, primeran egiten duzu, oraindik Natxok esan duen moduan ere bai, gauza asko eta teknika dago betzeko, baina 10 urterekin horrela egiten baldin baduzu, ez dakit hemendik 10 urtetara nola egingo duzu. Nik uste egongo garela zu ikusten ez dakit nun, dantzan eta flipatzen zurekin. Beraz, segi horrela dantzan eta gogor, bale? Oso ondo, Eskerrik asko, zorionak. Irukote, zorionak. Oso ondo, eskerrik asko. Jarrera kontua, ze importantia da, eta disfrutatzia. Baguaz, finalian aurrea, eta 7. taldiak inguaz. Bizizaleak. Julene, Maitane, Andrea, Ines, Nerea eta Idoia
13 urteko dantzariak dira. Lasalle Zurbaran eta Hijas de Jesus ikastoletatik datoz, eta elkarrekin egiten dute dantza Deustuko All Dance Akademian. Han ezagutu zuten elkar, eta han erabaki zuten harrapazankera aurkeztea. Haiek egindako jazz estiloko dantza egingo dute, entseiu ordu asko sartu ituzte, eta hementxe ikusiko dugu emaitza, txalo bero bat, bizitzaleak! Just admit it. See, I gave you faith, turned your doubt into hope, and can't deny it. Now I'm all alone and my joys turn them open. Tell me, where are you now that I need you? Where are you now? Where are you now that I need you? Couldn't find you anywhere. When you broke down, I didn't leave you. I was by your side. So where are you now that I need you? Where are you now that I need you? Watch me, nay-nay. Why me do it? Now watch me whip. Watch me, nay-nay. Okay. Now watch me whip. Watch me, nay-nay. Can you do it? Now watch me. Watch me. Watch me. Ooh. Watch me. Watch me. Ooh. Watch me. Watch me. Ooh. Okay. Ooh. Bring it. Zorionak, neskak. Mikrofonua? Aber ba. Oso ondo neskak. Zorionak. Oso ondo. Oso talde homogeneoa zarie, kriston rollitoa dakozue zuen artean. Igerten da emeti pasatan dozuela pipa dantzan. Eta oso gustora ikusi dut nik. Oso koreografia polita dakozue. Aukeraketa, kanten aukeraketa benik disfrutatu dut. Areta Franklin izugarri gustetan jata. Eta, zer esan, ez dakit, dana ona, nik ez dute holan ezer arraro ikusi, ez esateko detaiotxo horik, beraz, zorionak, bai? Esker. Ni bebeai, zoriandu nahi zaituztet, gainera, begira, honetan mai ikusi dut lehen esan dudana. Hemen ikusi dut teknika dagoela, eta ordu asko sartu dituzuela, ordu asko eman duzue, denbora asko eman duzue, teknika lantzen zaitut. Han kaltzatzen denean, han kaltzatzen da, ez da bakarrik forma baizik, eta forma eta teknika. Gero giroak ere oso ondo itxita, sase bat da, eta ez da edozin gauza. Ikusten da teknika badagoela. Eta asko disfrutatu dut, hasi zarete apurka-apurka, eta publikoari eman diguzue apurka-apurka. Lehenengo platerra, bigarren platerra, postrea,
txupinazo, ez dakiz zer, eta joan naiz, gero azkenengo momentuan gogoz gelditu naiz gehiagorekin, eta hori gauza handia da. Usten duzuenean publika gogoarekin, hori seinale hona da. Zorionak, Eskerrik asko. Neskak, niri gustatu zait pilo bat, eta bat nator hori, lehenengo platerra, bigarren platerra, niretzat izan da historio bat bezala, ez? Hasi zarete fin, dotore, gero sartu diozue kaina, gero ez dakiz zer, izan da oso, ez dakit, askotan dantza bat, izan daiteke edo egin altzaigu luzea bezala, ez? Baina hori nengoen pilo bat gozatzen da, beste 2 minutu o 3 minutu ere gustura hartuko nituzke, eta hori ona da. Beraz, segi hola, gainera, kriston ikusten da lan talde oso ona zaretela, oso konpenetatua zaudetela, eta hori oso garrantzitsua da. Eta, bueno, zesan, nik hitz honak besterik ez. Hola segi, neskak. Bueno, guk izan nahi dugu gure giroak ere oso perfektuak direla. Gure andereñoa Laura asko insistitzen digulako. Eta bera gabe ez genuela hemen egongo. Nun dago Laura? Hemendik dago Laura? Bai, handik dago. Laura, animatu jotzea? Bai, animatzen da? Laura! Non dago Laura? Bigarren aukera? Bueno, Laura nentzako txallo bero bat. Laura! Torri, Laura! Karo, irakasliak ezinbestekoak dira. Igo gora. Zorionak. Venga, txalo zaparrada! Haure ze politia da, zorionak neskak. Eta zorte hon. Bueno ba, 8. taldiak inguaz. Deustoko lagunak. Uxue Garzia, Aimar Kubillo, Markel Udaeta eta Xavier Larrinaga ezagutuko ditugu orain. 11-12 urtekoak eta Deustoko ikastolakoak. Eurek sortutako antzerki bat egingo digute. Hausnarketa sortu nahi dute gugan. Beraz, ireki begiak, belarriak, bihotzak eta jaso beraien lana. Txalo bero bat, Deustoko lagunak! Eta zu, Xavier, noizte dut pasatu egin dela. Ze pasatu. Eta Aimar? Aimar zer da? Neska mutila zer da? Ba, ez dakit. Kaixo! Gurekin ari da? Gurekin ari zara? Bai! Alde, ospa! Alde egiteko. Baina zertan ari zara?
Basuri imitatzen. Utzi paketa. Zer zara, horren laguna? Bai, ez dakit. Zer zara, Marikoren laguna? Bai. Guazen. Zaude, Zer egiten duzu hemen? basuri laguntzen. Benetan. Hei! Zer. Musukatzea joan dira. Benetan? Bai. Nik uste dut Aimarekin pasaten garela eta Xabierrek laguna da. Bai. Beste opera bat emango diregu? Bai. Aizue, zinemara jango gara, zatazte? Bale. Aurrea. Zorionak. Iepa, talde, zorionak zuei bebaiz beste proposamen berri bat gatoz dantxatik eta batean pasatzen gara beste uniberso batetara. Nik zoriondu nahi zaituztet, nolabait, dinot, hau ez da edozein gauza, oso klase derra eman duzue, dinot, zabaldu bizkiguzue begiak leku batetara, baina nik uste dut gero hau oso proposamen eta ideia polita badala, baina hau aplikatu behar da. Hau ez da bakarrik eszenatoki gainean gelditu behar, baizik eta hau egunerokotasunean landu behar da. Benetan eskerrik asko olako sensibilizazio bat egitearren eta zorionak, benetan. Ez da izan beste lanak, besteak bezain, baina bere mezua badu, eta nik uste dut olako mezuek ere badukatela pisu handia eta eskertzekoak direla. Así que benetan zorionak olako lana eskaintzagatik. Eskerrik asko. Apa, kuadrilla. Zelan sentitu zari ezuek? Ondo. Nerbiorik ez? Pizka bat. Pizkatxoa, ez dira asko egerri, hementik, egia esan. Nik esan behar dotzuet oso lantxukun egin dozuela. Mikrofono barik eta SB barik oso klaru eta oso ozen bota dituzue esaldi guztiak, hitz guztiak, oso ondo ulertu da historia eta hori teknika aktore batentzako teknikoki oso importantie da. Oso mugimendu garbiak izan dira, espazioak oso ondo egonda kontatuta historioa, batzutan igual bizkarra apur bat eman dozue, publikoari eman diozue, eta olakoetan kontuz zeozer esateagatik dinote. Eta zerraldia igual apurtxu bet gehiago aserratzea, hola bultzada bat emon diozu berari, eta igual apurtxu epitintxu bat aserratuago egon izan bazina, hobe. Baina direz detailetxuak, ze historia izan da oso oso mezu potentea, eta zuek aktore moduen oso finibilizarie, eta upa, takoioiek azibiltea, elegantzia horregaz, hori iniak bez da behiten, Kuadrilla, dena esan dago, nire lagunek ja dena esan dute, niri asko gustatu zait hori hartu duzuen gaia, ze edozein gai hartu dezakezue ez, eta kasu honetan lezio bat eman diguzue denoi, ez da? Eta Natxok esan duen bezala, hau egonurakotasenen kontutan hartu behar dugun zerbait dela, bai, asko gustatu zait egin duzuen hautaketa beraz, eta egin duzuen aldetik oso ondo, eta esketen dana esan dute, nire bilagunek beraz zorionak. Eta hau Kuadrilla, gora zuek. Zorionak. Zorionak laukate. Azken aurreko taldia, Izar dantzariak, 9. taldea. Begoñako Andra Mari ikastetxetik datoz, Santutxutik. Maria, Mei eta Naia dira. Eta 13 urte dauzkate. Funk estiloaren antzeko dantza egingo digute, beraiek bakarrik sortu dutena. Dantzatzea izugarri gustatzen zaie, naiz eta ezabiltza akademia batean, beraz libre egin omen dute. Txalo bero bat, Izar dantzariak entzat.
run that game. It sounds so sweet when they say my name. I say, boy, stop, run it back. You can talk that talk, but can you play that sax? To the boss last night, buying out the boss, said I can ride top down in his Jaguar. I'm like, boy, stop, run that back. You can drive all night, but can you play that sax? Baby, baby, I've been waiting for no one to blow my mind. Baby, maybe you can get it if you got that thing I like. I need a stick with the chains round up. The type of red hot never got me freezing. 'Cause say you can go all night the way you lay that track. But if you wanna hear me sing, you better play that sax. Give it to me. You better play that sax. Okay. Yeah. You better play that sax. Ooh, that sweet honey, he's so vain. Yeah, he been loving himself more than Kim and Ye. I'm like, boy, stop, run that back. Goddamn you, father, can you play that sax? Little smart ass you, Mr. Know-it-all. Think you got flood down to a formula. I'm like, boy, stop, run it back. Pick a big guy, Cuba, can you play that sax? Baby, baby, I've been waiting for no one to blow my mind. Oh, baby, maybe you can get it if you got that thing I like. I need a stick with the chains round up. The type of red hot never got me freezing. 'Cause say you can go all night the way you lay that track. But if you wanna hear me sing, you better play that sax. Give it to me. Okay. Yeah. You better play that sax. Okay. Fancy cars or bass guitars, fellas in suits smoking on cigars. Those little boys making all that noise, but you ain't gon' steal the show. No fancy cars or bass guitars, fellas in suits smoking on cigars. Just play that song I know. Take a deep breath and blow. Get loose, get right, get a grip and rock me all night. Hold tight, lean back, play what I want with that sax. Get loose, get right, get a grip and rock me all night. Hold tight, lean back, play what I want with that sax. I need a stick with the chains round up. The top of red hot never got me freezing. Say you can go all night the way you lay that track. If you wanna hear me sing, if you wanna hear me sing, if you wanna hear me sing, you better play that sax. Give it to me. You better play that sax. Zorionak, neskak. Oso ondo. Ea, zer dioten? Neskak, ze ondo, ze ondo. Emateu askotan, hiru bakarrik izan da ez, nola beteko dute oholtza. Eta bete duzue, osea, netza izan da, bueno, ni hasi naiz dantzan, eta neskango goan, bera jeisteko eta zuekin batea dantzatzeko, ze transmititze duzue kriston rollo ona, kriston motivazioa, eta bueno, izan da gozada batzuek ikustea, egin duzue koreografia oso luzea eta sakona ezberdin aldaketa pilo batekin, eta hori ez da batere erreza, eta bueno, niregatik txapo, oso ongi, oso ongi. Eskerrik asko. Bueno, zorionak nire partez bai, esan behar dutzuet, posik ikusten da, olako hirukote bat, bakoitzak deko bere estiloa, bere rollitua, bere komunikatzeko modua, baina oso ondo enkajatzen dozue. Danak alkarregaz, oso dantzan egiterakoan, oso pertsona diferenteak izan, osotasun bat sortzen dozue eta hori oso polita da. Gero esan behar dutzuet, ez dozuela kanta moztu,
Eta nahiz de luzea izan, hor mantendu dozue eutxi egin dotzezue kantari, da hori oso gatza da, kanta ez mostea eta jarraitzea indar horregaz, eta, nik disfrutatu dudala, zuek ikusten, beste behin Eskerrik asko. Bueno, ni harrituta nago gaur zenbat dantza ikusten ari garen, ez? Oso normalean dantza beti izaten da gutxien artetatik txikiena, eta gaur berriz gehien ikusten ari garena. Esan behar dizuet berriro ere ze garrantzitsua den defendatzea egiten duguna, eta zuek benetan defendatu duzue proposatzen duzuena. Ni asko disfrutatu dut hori energia horrekin, gauza berriak ikusi ditut, ze, klaro, dantza asko ikusi dugu, eta estilo, nahiz eta antzekoak izan, ni honetan ere, nahiz eta forma ezberdinak ikusi, gauza berriak ikusi ditut, kanonak, ez dakiz zer, bakarkako gauzak, ez? Eta horrek aberazten du proposamena. Ni ere, hori, itziarra izaten duen bezala, nahiz eta oso ezberdinak izan, ze oso look ezberdina dekozue hirurak eta fizikoki oso ezberdinak zarete, oso ondo lan egiten duzue batera, eta hori bebai eskertzeko da. Zorionak egindako lanagatik. Zorionak, neskak. Suerte. Bueno, eta azkeneko taldeak inguaz, 10. taldea. Bitxiak. Itxaso Azkue, Garazi Gutierrez eta Izaro Diaz dira urrengo taldeko partaideak. Santutxuko Karmelo ikastolati datoz eta 10 urte dituzte. Dantza koreografia bat prestatu digute. Koreografia honetan, animalia eta gizakion arteko erlazioa erakutsi nahi digute. Zoragarri jantzita datoz, eta txalomero batekin jasoko ditugu, Bitxiak! Aurrea! Al principio de los tiempos, la relación hombre-animal se basó en la supervivencia. El hombre, al desarrollar su inteligencia, llegó a convertirse en la bestia más cruel que pisa la tierra.
neskak, ase lezilu eman diguten. Brutal. Bueno. Ze ondo, zelako energia, ze gusto ematen dauen zeuek ikustea. Oso komunikatzaile onak zarie. Dantzari izatiaz aparte, komunikatzaile onak. Ze kontatu dozue historio bat, eta llegatu da guganaino. Gainera, pasatu gara zeuekaz batera, momentu batzuetan tensioa, beldurra, gero posa, gero, ez dakit, momentu delikatuak egon dire. Zorionak neskak, eta, por cierto, zenbat urte dituzue, ez dakit nik? 10 urte. Bueno, zuek 20 urtegaz ez mundua jan behar dozuen, neskak? Apa, muxo handi bat, Eskerrik asko. Hirukote, pasada bat, benetan, ze lan heldua egin duzuen, benetan. Ni sinestu dut lehenengo segundutik azkenengo segunduraino. Benetan, sinestu dut. Berriro ere egiten dut puntu berezi bat, ze garrantzitsua den teknika aukitea. Eta teknikaz baliatzea dantzatzeko edo historia bat kontatzeko. Nire zuen kasuetan, benetan ikusten da oso ondo, ez dakit zuen preparatzailea zein dan, baina gurasoak, eskerrik asko gurasoei dinot, teknika ze garrantzitsua den. Zorionak, ama taldea. Zorionak, hortxe daude. Aizu, nahi badezu berritze hona etorri, Seguro? Oso ondo. Jaso hortikan. Eta badakit oso gaztetxuak zaretela, eta orokorrean oso talde gaztetxuak zarete, baina ze garrantzitsua den zerbait kontatzea. Ez da imitazio edo koreografia bat ikastea pausu batetik bestera baizik, eta jakitea zertan zaudete, eta zer transmititu nahi duzue. Nik benetan egin dut nire historia pertsonala zuen gorputzekin batera, eta eskerrik asko. Ze benetan bidaiatu dudala hainbat lekuetatik, eta benetan zorionak. Eskerrik asko. Neskak, badakizu ezer, hemen izan ditugu gaur, dantzari pilo bat, denak oso onak. Eta askotan, hori, dantza txukun asko izan ditugu, eta nik uste erabaki hartzerakoan, egingo gula, begira, hauek ze ondo, baina bakizu ez zuek ondo egiteaz gain zein izan duzue, edo zer izan duzue zuen alde, originaltasuna. Izan zaite oso originalak, egin duzue zerbait ezberdina, berria, behintzat niretzat berria, eta egona izena erne begira, eta azkenen hori historio bat, eta oso interesgarria. Beraz, izan duzue ideia oso polita, eraman duzuena, arriskatu duzue, eta nik uste asmatu duzuela bete-betean. Beraz, zorionak, hirukote. Zorionak. Bai? Aber, mezutxo bat, esan nahi dute? Eman nahi diogu eskerrak gure gurasoi eta gure lagunei ona etortxagatik ikustera. Eta asko apoiatzen digutela. Txalo bero bat! Gero, eskerrik asko epailei guztiagatik eta eskerrik asko gurasoi lan guztiak egin ditugunak laguntzeagatik. Txalo bero bat. Bueno, eta bide batez zorionak esan nahi diot nire amari bere urtebetetzea dela. Zorionak! Hortxe dago, jaso du, oparilla. Zorionak. Haupa irukote, oso ondo, zorionak. Ze importantia dan familian apoiua. Klaro baietz, zorionak, oso garrantzitsua da, eta txalo bero bat. Bueno! Bukatu da finalisten gala. Oain txalo beru emango jogu epaimaikidei, ze badin joazte erabakila hartzea. Animo! Gaurre oso zaila dakate, oso zaila. Bueno, gogoratu Facebookian gaudela, Twitterian gaudela, eta gogoratu zaitezte, igotako argazki guztien artean sari bat banatuko dala. Bai, beraz, hilo argazkiak, ze igual tokatuko zaizue, aprobetxatu egoera. Bueno, eta bain, epaimaikidiek beraien erabaki jartzen nahi dien bitartian, guko hendikan bakagu zertaz gozatua, bai? Unaien musikaz aparte, ze haure kalitatezkoa da. Oparitxo bat zuentzat. Arrapazanken
hainbatetan parte hartu izan duen eta Bilboko artista gazte bikaina den gonbidatu berezia ekarriko dizuegu 3 abesti eder abestea. Txalobero batez hartuko dugu, zue guztiokin, Nagore Rondon! Egin dezagun denbora dena sendatzen du baina niri ez nago gaixo entzuten nauzu faltan botatzen ditut gure egun zoriontsuak amaiera gabeko mundu honetan bizitzan sufritu bierdela ikusterakoa hainbeste distantzia dago bion artean hainbat kilometro gaixo beste aldetik ezin didazu hitz egin baina
Eskerrik asko. Elkarrekin egin dugu bizitzako bidea. Zugandik jaso dut nik gaur egun naizena. Bion artean idatziko du istorio bat. Hiri euskaldun honen etorkizuna. Netan barrenak entzun ditut milaka berba. Hizkuntza zaharrak berri egin dituena. Lehoian arroak baino ozenago. Egingo dugu euskaraz bilbotarro. Begira nazazu, ez amaite nauzula, ez naizela zu bari. Ametsetan eta sentitzeko behar zaitut nirekin, euskaraz beti. Zirik gaude eta zuzara horren seinale. Zirik gaude berbetan gu hemen bagaude. Geroan oraina marraztuko dugu bizirik. Zuzara eta gu gara elkarrekin. Begira nazazu, ez amaite nauzula, ez naizela zu bari. Ametsetan eta sentitzeko behar zaitut nirekin, euskaraz beti. Begira nazazu, ez amaite nauzula, ez naizela zu bari. Ametsetan eta sentitzeko behar zaitut nirekin, euskaraz beti. Begira nazazu, ez amaite nauzula, ez naizela zu bari. Ametsetan eta sentitzeko behar zaitut nirekin, euskaraz beti. Eskerrik asko. If I so stay, I would only be the way. So I go, but I've known I don't think of you every step of the way.
telling you. Ooh, bittersweet memories. That is all I'm taking in me. So goodbye. Please don't cry. We both know I am what you need. And I will always love you. I will always love you. I hope life treats you right, and I hope you have what you love, and I'm wishing you time and happiness. But above all this, I am wishing you love. And I will always love you. I will always love you. I will always love you. Will always love you. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, Nagore, hemendik izarretara, zorionak, oso ondo itxezu. Txalo, bero bat! Eskerrik asko. Talentu erronentzat, eskerrik asko. Ze lujua! Bueno, egile esan, zorte handia dekagu zen, Nagore bezalako artista askok, harrapazanken hasi zuten bere bidea, orduan hori gutzako, benetan arrotzen gatuen zerbait da. Eta une hau aprobetxatu nahiko nuke, gure artistei bidean laguntzen dieten familia, irakasle eta guztiei txalo bero bat emateko. Aurten, harrapazanken hainbat irakasle egon dira beraiekin elkarlanean, eta beraien izenak hauexe dira. Xabi Ju, Janik Bergara, Ugaitz Alegria, Olatz Gamboa, Aritz Bengoa, Andrea Kobadonga, Iñaki Maruri eta Urtza Zoazo. Txalo bero bat! Bueno, illa musika unaize momentua iritsi da! Epaimaikideok, aurrera! Zuek edantza pixkati belgo ezue! Animo! Bueno, nortzuk izango dira? Harrapazankeko 11. edizioko irabazleak. Txan. Bueno, 10 finalista, 2 sari. Zaila izango zuten gaurkoan ere. Hala ere, bueno. Oso zaila. A ber, Itziar, borroka handia izan da.
Atzoko bezain beste nola bizi izan dezue? Atzokoa, bueno, ez genuen euki horren garbi, gaur pizkatxoa gehiago, baina oso zaila izan da, ze uste dut gaur, kriston nibele ondala, atzo bebai, baina gaur, izugarria. Eta ia danak dantzariak, eta ibili gara hor. Ibili gara, eta bueno, azkenean erabaki bat hartu dugu. Igual, esatea, hartu dugun erabakia bakarra, hartu dugu erabaki bat, baina horrek ez du esan nahi, bale? Izan da hiruren arteko erabakia, baina horrek ez du esan nahi. Jarraitu behar duzue lanean, aukiratu behar ziren bi talde, hartu ditugu originaltasuna eta dantza, batez ere dantza edo kalitatea, ez? Eta, bueno, erabakia hartuta dago. Zurine, azkeneko hitzen bat. Azken hitzak, bai, nik zoriondu nahi ditut guztiak, ze benetan ikusitugu oso lan txukunak, bakigu lan izugarria jarri duzuela, gogo izugarriak, eta izue, egongo dira birabazle, baina beste ona ez da ezetz bat, bai? Iritsi zaete finalera, egin duzue primeran, bai? Eta ez da ezetz bat, ez duzuela balio, primeran egiten duzue denok, eta jarraitu behar duzue, gazte-gaztea zaetelako, eta hoindik asko dakazulako ikasteko eta probatzeko. Bera, segi aurrera, Bai edo bai, Bale? Bai edo bai, oso importantea da hori. Bueno, bagoaz hurbiltzen sari banaketara. Igo dadila sarilla ematea, Bilboko Udaleko Euskara eta Hezkuntza Saileko Jone Unzu eta Txalomero bat! Eskerrik asko, Jone. Gure artean egotegatikan. Bueno, eskerrik asko guztiei, bai? Baitare aurten parte hartu duten 89 taldeei. Zezuek gabe gu ez gara ezer. Eta gozada bada hemen zuen artea eta gaitasunak ikustea. Ados? Bueno, baguaz, sari banaketara hurbeltzen. Epaileak hemen, aurkezleak ja txapa guztia bota du, sari banatzaileare bai. Zesango aldeu. Bueno, bestela igual, 500 euroak banatuta faltzea guazena batea baka, ez? Oze... bueno, bale. Bueno, banatu berko dugu sarila. Baguaz ba. Haupe ekipo. Hauek dira, Arrapazankeko 11. edizioko junior kategoriako irabazliak. Mikro. Pitxiak! Haupa neskak! Neskak, igo! Animo, etorri gora! Emozionatuta! Haupa politiak! Oso ondo! Bigarren taldea! Ia eta bigarren talde aipatu baino lehen, edo zein den esan baino lehen, esan berriz ere, izan ditugula zalantza asko, ikusi ditugulan oso txukunak, baina bueno, azkenean saiatu gara ezakit gure bihotzak edo esaten ziguna aukeratzen, eta bueno, bigarren taldea. Fusion Junior! Besarkatu! Hona etorriko naiz. Bigarren txekia! Bado beste bat ez da, hortxe. Jone! Neska mutilak! Jaso parilla! Nahi bat zute behintzat, Bueno, barka, hartu ingo izut. Zeingo ez dute txeki honekin ozer? Ai, ama! Ideiaren bateo diru honekin, Ez dakit. Ospatu behintzat bai, ez? Oso ondo zorionak neskak. Eta zuek? Barkau. Eta zuek zer neskak? Bueno, A ber, irakaslia. Bueno, sortu nago, Vale. Bueno, niretzat dantza ere, pues oso importantea da niretzat, eta bueno, irakasla izatea eta
ere, pues, nire ikaskidi pues, hori transmititzea, pues, ez dakit nire lana izan da, eta pues, oso pozik nago. Gainera, zuk ere parte hartu da izan duzu beste urtetan hemen Harrapazan genez da? Eta primeran dantzatzeu, indarri zugarria daga eta transmititu die bere ikasleei, dantzarekiko pasioa, beraz, txalo bero bat. Oso importantzia hori ere. Bai. Bueno, beste guztiai animo, Zen Naxok esan duna egila da. Beraz, orain igo denak estenatokira. Bale? Zuek abere? ¡Ánimo! ¡Venga ahora! Bueno, denak argazkia teatzea. ¡Vamos! ¡Ánimo! Eta momentu hauetan, eskerrak ematea baino ez. Eskerrak eman! Bilboko udaleko euskara eta hezkuntza sailari, euskaltzaleen topaguneari, laguntzaile eta babesle guztiei, Bilboko ikastetxeak epaimaikidea guztiei. Unai Goikoelea eskerrik asko, Nerea argazkilaria eskerrik asko, eta baita jaialdi guzti hau posible egin duten teknikari, laguntzaile eta guztiei txalo bero bat, urrengo urtean ikusiko dugu elkar, eskerrik asko. Momentu hauetan, argazki jatea!